Zenbaitek gure oroimena naiz ta nahi duten isildu. Herri honen bihotzean haien suak jarraitzen du. 2019 urte zizkigutenetik kendu. Gure askatasuna zuten nahi amets eta helburu. Urteak aurrera doaz eta borrokak dihardu. Zuek utzitako bidean aurrera egingo dugu. Relatos interesados que no tienen otro objetivo que desvirtuar la lucha de este pueblo y hacernos caer en el pesimismo. Lo dijimos el año pasado y lo volvemos a repetir. Nuestra apuesta es clara, muy clara. Vamos a ganar. Vamos a ganar el futuro de nuestro pueblo y lo vamos a hacer entre todas y todos. Eta askapen borroka hori, azken muturreraino eramateko, motoreak momentu hauetan hiru osagai behar ditu ezinbestean. Konfiantza, batasuna eta ilusioa. Ilusioz bizi dugulako herria eraikitzeko aukera berri hau. Ilusioz ere, hainbertze urtez, herritik kanpo egondako burkideak bueltatzen direla ikusteak. Eta ilusioz ere, geroz eta herritar gehiagorekin bat egiten ari garela ikusteak ere. Bertzalde, argi izan behar dugu, batasuna izan dela gure borrokaren ezaugarri eta indargune nagusienetakoa. Momentu garrantzitsu bezain historiko honetan, azken urte luzeetan bezala, galdutako lagun guztia gogoan, Euskal Herriaren geroa irabazi arte borrokan jardungo dugu. Ez izan zalantzarik, borroka da gure indargune nagusia. Ahotsa.info.